Bueno, indirectament és que bueno, baina erakizkanen gozuet, nire ezkertela Lucia egien dut bat dago, kultur feminkaria, eta nire da jaitaz, eta hainbat kulturekin eta zarduatzen den feminkaria, eta nire ba, sustapen dagoko. Urazkenean ka kultur eskaintzare bigarren edizioko ezkenera gombiatu zituztegu, ba, aukezpek, aukezpen, bueno, ba, kultur jarduera horien berri ematea ben. Kultur eskaintza zabala da orten doa bigarren edizioetan eskaintzo duguna, urritik abendura bitarteko eskaintza izango da, eta bai jarte eskaintzo, erakusketaz eta ekin kontaketaz beteriko jarduera edo egitaragoa da. Egitaragoa hauen jarduerdi desberdinak, bai egin kulturetxean, sanobea deskinikoen gunean, eta baita ere egiko plazo eta txoko desberdinak garatuko bila. Programa hau edo egitaragoa hau, ba, elkarlan baten emaitza da. Adiortetikan, udaleko hainbat ataletako elkarlanaren ondorio bat da, ba, kultura, gazteria, euskara eta berdintasun atalen elkarlaneko emaitza. Eta baita ere ezin dugu aztu berriko hainbat eragile eta elkarte ba, baita ere beren parte ditza eta beraien jardunaldiak bertan ikusi da izango dituzuen. Bide batez, ba, Eztebegitazeko kolkazeko ekintzak, Zalpatuz mendi elkarteko ekintzak, Kostaza elkartekoak, eta baita ere txambolin txistulari bandarena. Beraz, baita ere gure aletikan, eskorak eman egiztiegu, ba, programazio honetan, ba, parte zuten hainbat elkartek, eta baita ere, ba, bueno, behintzat, program parte hartu nahi izan duten eta azkeneko momentu arte ezin zuten elkarte guzti hori, baina lanketa beresia egin duten elkarte hori betare, eta gure detekan eserrik beroena. Badak zute COVID-19 gure bizitzetan azalduzen etik, baina betrako da lan, oso gara dakala kulturari eman ditu lekua ez, eta baita ere babesa. Horregatik, egitarra gau, ba, modu kontrolatu eta ordenatu batean egingo diren ekintzak izango dira. Horrela, urmitarrek hainbat ekitaldi eta kultur eskaintzaz gozatzeko aukera paregabe izango dute, beti ere segurtasuna bermatuaz. Eta gauzak horrela, nik ja ekintza Lusiari emango diot, berak emango dizkiu ba, egitarra gare ba, hainbat zehaztate. Eskerrik asko. Mila esker, David. Azpimarratu behar dugu, udalak informazio liburu pixka bat, hemen daukagun liburu pixka hau banatuko duela, Urnietako etxe guztietan, eta bertan ekintza guztien informazioa agertuko da, bai izenburua, ordua, lekua, prezioa, hizkuntza eta antolatzaile erakunde edo elkarte antolatzailearekin batera. Pixka bat errepasoa egitearen zer daukagun buruzkan, ba, azpimarratuko ditugun, bertan ditugun, antolatu ditugun ekitaldi batzu. Urrian, adibidez, urriak batean eta bian, Kostaza gazte elkarteak kontzertu batzuk antolatu ditu, Plazido Musikan, arratsaldeko 7:00-etatik 10:00 bitartean. Bertan ez dago zehaztuta, baina urriak batean bi lehiak egongo dira, inguruko herrietakoak eta baita urrietakoak ere. Eta urriak bian elektrotxaranga bat egongo da, modu estatikoan egongo dena, eta kontzertu hauek eserita ikusia izango dira. Urriak iruan, aukera dantza taldeak urrengo geltokian emanaldia egingo du,
eta gozatzeko izango da. Eta, bueno, aforua mugatuarekin, eta urriak behatzean, ados teatroak, kopaz kopaen aurrezten aldia ingo du, Sarobeko artezten duen dunean. Urriak amaseian etxeberri elkarteak Gipuzkoako foru aldiaren ondarearen Europako jardunaldien baitan, kulturarteko topaketa bat antolatu du, Etxeberri plazan honetan. Eta urriak 21 eta 22 Zanpatuz mendi elkarteak proiektzioak eta solasaldiak antolatu ditu, eta baitan Edurne Pasaban eta Iñaki Peña izango ditugu gonbidatu gisa. Hau ere Sarobe artezten ikuen dunean. Urriak 24 Edurne Zizion
Komentatu guzti,